Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi, lan erdiak gainditu ditu zinemaldiak. Asko eman du orain arte, baina oraindik ere asko dugu ikusi eta kontatzeko larunbatera bitartean. Hainbati normalean baino gehiago kostatuko zitzaien gaur ohetik jekitzea, atzo Euskal Zinemaren festa izan zen eta seguru nago parranda giro polita egongo zela. Bai, Gartxot, seguro baietz. Nik esan izuen akaso joango nitzela, baina azkenen inigo garrazoi sekolo geratu nintzen. Ara, Sabeleko kalambreak ezin dut gehiago. Azer ondo pasatu nun gura gaua atzokoan, denbora luze batean gogoratzekoan. Norbaitek agian ajearen aurkako erremedioren bat topatzeko saiakera egingo zuen Googleen. Ez dakigu zorterik izango zuen edo ez dakiguna da Google bilatzaileak 25 urte betetzen dituela gaur. garai hartan bilatzaile soil bat zen, duela 25 urte. Googleen zerbait bilatzen zenuenean emaitzen zerrenda bat agertzen zen, baina bideorik eta irudirik gabe. 2000 urtera arte ez ziren konturatu erabiltzaileek irudiak ikusi behar zituztela bilaketa emaitza batzuetan. Eta horren erruduna bakizuen hori izan zen? Jennifer Lopez. Hora? I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. From In Living Color to movie scripts to all the six to J-Lo to this headline clips. I stay grounded as the amounts roll in. I'm real, I thought I told you. I'm really... Grammy sarien 42. ekitaldian 2000 urteko otsailaren 23an Jennifer Lopez eder agertu zen. Versacheren zeta berdezko gasazko soineko bat zeramala. Musikazaleak erotu egin ziren. Googleen bilatzaileak halako kontsulta volumena jaso zuen soinekoaren argazki buruz galdetuz, ezen konturatu baitziren irudien bilatzaile bat behar zutela. Eta urtebete geroago 2001an Googleek bere Google irudiak kaleratu zuen. Jennifer Lopez, aktore, abeslari, enpresaburu eta asmatzailea. Bera ez da sekula zinemaldian egon, baina bere senarra bai. Ben Affleck duela 12 urte Argo pelikula aurkeztera etorri zen Donostiara. Affleck eta J-Lo elkarrekin egon baino lehen, Affleck Gwyneth Paltrowren bikotekidea izan zen. Eta hau zergatik aipatzen dugun? Gaurko egunez jaiozelako Paltrow aktore estatu batuarra. Shakespeare in Love pelikulan egindako lanagatik Oscar sariduna. That you, Romeo, you were throwing pebbles and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting, all there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes. Horrez gain, film ugari egin ditu Paltrowek. Batzuk The Royal Tenenbaums bezainonak eta beste batzuk Mordekai bezain txarrak. Azken honetan Ewan McGregor aktorearekin aritu zen lanean. Begirago Juri, gaurko egunez, baina 2012an Ewan McGregorrek Donostia saria jaso zuen Oro. zinemaldian. Iwan eskoziar aktorea da, Star Wars sagaren lehenengo 3 ataletan parte hartzagatik ezaguna. Obi-Wan Kenobiren paperean. I Love You, Philip Morris, Angels and Demons eta Moulin Rouge izan dira azken hamarkadetan egin dituen beste film ospetsu batzuk. Getcha, yeah, yeah, da, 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 da. Getcha, yeah, yeah, here, oh, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. Real lady mama. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher? Eskoziarra dela esan duzu? Bai. Akaso Eskoziako azken erregea?
Gaurko egunez 2006an The Last King of Scotland, Eskoziako azken erregea filma estreinatu zuten. Kevin MacDonaldek zuzendu zuen, eta Forest Whitaker, James McAvoy, Kerry Washington, Simon McBurney eta Gillian Anderson aktorek antzeztu zuten. Hau paiulen. Eargia jaiz. Horrelakoak ez dira egiten, Filmak Idi Amin Ugandar diktadore genozidaren bizitza kontatzen du. Zuzkan titulu ugariren artean bere burua Eskoziako erregi gisa aldarrikatzen zuen Aminek. Ugandara hori frogatzera joan zen fikziozko eskoziar mediku batean ikuspuntutik ikusita kontatzen da pelikula hau. Forest Whitaker aktoreak burututako antzezpenarengatik gizonezko aktore onenaren Oscar saria irabazi zuen. Pelikula zarretatik pelikula berriagoetara. Arnasa betean emakume zinegileak ikusi ahal izan zen atzo Euskal Zinemaren galan. Berta Gaztelumendi eta Rosa Zufiarekin hitzordu egina daukagu beraien lanari buruz hitz egiteko. Fermin Muguruzarekin, Gari Garaialderekin eta Intzane Lasarterekin ere hitzordua eginda daukagu. Bidasoa 2018-2023 dokumentalaren aitzakian elkarrizketatu nahi ditugulako. Itotzen dute Horrez gain, Josu Martinezekin Mirande film bat egiteko zirriborroa eta Bizkar Soro lanen inguruan ere hitz egingo dugu. Gure saioan izango direnez gain, zer ikusteko asmoa duzu gaur zinemaldian? Gaurko estreinoak dira eta azentua ondo egiten saiatuko naiz, guztietan. Gaur okor, no? Hi, mom. Entre les autres, ez diman, akua sonzai xinai eta totem estreinatuko dira beste hainbaten artean, lista osoa irakurtzeare ez da. Aizu batxo kategorin. Eskerrik asko. Niri zerre pixka botatzeko nago orain, Ea, gaur Donostiara iritsiko direnen artean. Robin Campillo, Kei Txika Ura, Tatsuya Fuji, Emma Suárez, Quim Gutiérrez, Alexandra Jiménez edo Gonzalo de Castro daude besteren artean. Beraz, hasteko moduan gara. Bai, ea Google-i kontsultarik egin gabe osatzen dugun saioa gaurkoan. Nahiko lan izango dugu. Venga, guazen, gaur iraiak 27 ditu, eta asteazkena da. azalekoa, mina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da. Esan bezala, egunon guztioi, iraiak 27 ditu, egunak 10 eta 16,
Eta egunon, esan bezala, guztioi eta bereziki atzo Euskal Zinemaren festan egon zineten hoi, ze badakigu gaur goizean, asko kosta zaizuela ohetik altxatzea. Dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea. Eta Ines Osinagaren dena aldatzen dela baliatuko dugu gure maite dutak eta maite dut ezak elkarbanatzeko. Gorkak dagoeneko maite dut ez bat idatzi duelako gure streamingan dio, mesedez, Donosti buseko edo debuseko frekuentzi gehiago goizetan. Batez ere goizean goiz, como sardinas enlatagoaz eta horrek estresa ematen do. Aldatzen da, dena aldatzen da. Baina maite dut eza bota eta nik gaur tope nao jarri du beraz. Gorka maite duta ere elkarbanatu, giroa zapuztuko diguzu bestela. Nor hasiko da, Gartxot, Julen? Hasiko naiz, ni, lehen maite duta, biztan da, zinemaldiak urritzen ari garen honetan, Julen, azentoak nola konbalidatzen direnez, hizkuntza eskolako kurtso azkar bat, bizitzearen sentsazioa maite dut. Txerremedio. Baina gaur aipatu den zerbaiten arira ere, gainera kuriosoa da, koinzidentzia, aipatu duzu Eskoziako The King of Scotland eta Forest Whitakerren pelikula, eta hor aipatu dugu sarreran. Nik maite dut, atzo ikusi nuen bideo bat sarean, eta orain ulertuko duzu zen, bazen Eskoziako paraje batean nola biziketan GoProarekin beraien bidaia grabatzen ari ziren biziketan biltzan batzuk, nola topatzen diren Ingalaterrako errege hoi Charlesekin, hau da, Charles da ez da, Carlos da Ingalaterran betidanik erregea izan den hori, eta Charles dago bere, ez dakit eukiko ditu zenbait etxe, baina Eskozian badute hor lurralde bat, eta egoeran ikusten da, nola Charles ibiltzen ari den mendian, edo paraje horretan, eta, haupa, eta biziketan dijoaztenak, atxaldeon, eta konturatzen dira, Charles erregea dela, eta hor bideoan ikusten da, 3 minutu, 4 minutuz nola ari diren, eguraldia, eta hemen aldapata ez zer hori, eta badakizu ez, ohikoak diren, mendian topatzen duzu norbaitekin, ohikoak diren solasalde hori, baina kasu honetan, Charles erregea, eta maite dut, ez dakit, 3 biziketan zijoazen horiek, ze sentsazio eukizuten pentsatzea ez, hau da, apa, eta, ostras, erregea, hemen ebai, eta ez dakit, gustatu zitzaidan, bizitzak dituen kasuistika berezi horien adibide izan zelako, ez hori da nire maite duta. Dena aldatzen da. Ez da nere maite duta, baina kontatuko dizuet duela pare bat hilabete mendian nengoela ni Euskal Herriko celebrity batekin. Eta ikusi genituen 2 neska gazte, gure beste noranzkoan, baina bazetu zela gure gana. Eta konturatu ginen 2 neska gazte horiek pixka bat urduri jarri zirela Euskal celebrity hau ikusi zutelako. Justu gure parera heltzen direnean, neska horietako bat ziplo lurrera erortzen den. Irristatu egin zen, eta lurrera erori zen. Eta orduan guk lagundu egin genion, altxa lasai ez daukazu zauririk ondo zaude, eta neska gaixoak, ai ama, zelotxa, berak, bere helburua bazelako duintasun guztiarekin, gure paretik pasa eta pixka bat lotxa hori ez, gustoko duzun celebrity bat topatzaren lotxa hori izkutuan eraman, eta bat ere masaia gorritu gabe albotik pasa, eta zapla. Ipurdia gorritu zitzaion, ipurdia gorritu zitzaion. Horrekoetan gainera izaten da ez, lurra ikutu orduko altxa egiten zara. Bakarri zoazen erortzen zara eta arneko hau altxa eta ingurura begiratzen inork ez nindion ikusiko, ez da? Disimuloa da historiako nere asmakizun gustoko honetariko bat da oso humanoa eta egia esan jo bat, gaixua. Bai. Horreka mantentzea da hemen maitasunean gako. Baldintzari gabe man, jaso nahi genukenaren eredu. Gartxot oraintxe kontratu da,
abesten ari den hau, entzuten ari garen hau, bera dela. Bai, zuri entzuten ari nintzen eta ez naiz jabetu atzean zegoen musikaz, baina bai, temazo bat. Zen hori kondizio barik, nor zaren jakin. Julen, zer maite duzuzuk? Bueno, lehen da biziko lerdokeria bat esango dut, orain txegoen da 5 minutu hemen saio hasi aurretik ari nintzen, hemen naiz gune honetako kristalera handi honetatik kanpora begira, eta pasada, gizon bat, gauzak biltzeko izaten den paper marroi zakar horretan, zerbait zeraman, eta une baten zalantza egin dut, urdai ezpiko bat zen, eskopeta bat dote zen, baina gero konturatu naiz gitarra bat zela. Eta kurioso egin zait, gitarra bat horrelako paperean bilduta gartxot, Bazpare, ez? Ez dakit. Leheno, goiurik aipatzen zuen gazte hori bezala lurrera erortzen bada ere, ez puskatzeko, bai, egia esan, nik ez dakit tipo hori zeintzen, baina onartu behar dut eta aitortu behar dut pixkat desgrazia hona izela eta olakoak egindakoa ere, bai. Ez dakit papel marroi hori erabili dudan, baina tarteko beste edozer gauza, bai, balio handia duten gauzak biltzeko. Hori alde batetik, eta bestetik atzo, hemendik etxerako bidean, trenez joan nintzen, eta sartu nintzen trenean, jende asko zioan egia esan, eta esere nintzen, 4 pertsona joateko egoten diren tartetxo hoietako batean, eta gizon bat eserita zioan, 70 bat urteko gizon bat zen, eta bere ondoan, 60 urte bueltako emakume bat zioan liburu bat irakurtzen. Eta tren abiatu zen, nire irakurtzen nindoan, eta konturatzen nintzen gizona ari zela, nolabait ere izketaldian sortu nahian, gure artean edo ni adibidez eneko barberenaren suak erreko espalo liburu irakurtzen ninduan eta azala bere parean jarri nuen eta segituan hasi zitzaidan. Hori zer dek, sua eta hori zugarra murdi aldeko sorginen da kontu aldek eta horrelako galderak egiten eta emakumeari ere bera ere irakurtzen zioan eta gizonak bere esan zigunez, ni baserritarra eta erderaz ere 30 urterekin alabearrez ikasi nuen eta ondoko emakumeak euskera ulertzen zuen, baina hitz egin askorik, ez? Eta hor sortu zen alako hizketaldi bat, egia da, horrelakoetan baita ere joera badugula, ez gure liburuan murgildu eta kasu gehiegirik ere egiteko, baina gizonak etengabe konversazioa ateratzen zuen, eta gero eseri zen nire ondoan neska gazte bat, 20 urte gueltako bat, eta autoeskolako liburuarekin zioan, autoeskolako ariketak eta testak egiten ari zen, eta arekin ere hasi zen, ni gogoratzen naiz karnet atera nuenean, eta bitxi egin zitzaidan, gizonak gero berak esan zuen ez, bizitza guztia lanean, eraikuntzan pasadula lanean, gero baserritarra izan da ere baserrian lanean, eta orain ja erretiro hartuta hasi dela, Donostiara etortzen, eta horrelako kontuekin, eta bidaia bitxia izan zen, une batean surrealismo puntu bat ere izan zuena, baina etxerako bidea entretenituta egin genuen. Zen bolilla. Hemen gaude, etxepen gaude gu, nora zoazu, jesalen paganda, oaxere moskortu, gurekin bilduzu, txiki urragu, eskalos bien, inokazto najulaiu. Bueno, gorkak bide batez jarri du bere maiteuta, Bere maiteuta da, larun batean, ataun irratian, Japoniaren buruzko saio bat egin behar dutela, eta Jon Liz ere han izango dela. Badakigu, Jon Liz udaran handik ibili dela oporretan, beraz, entzungo dugu gorka, zer kontatzen diguzuen. No hay nada ser más cabrón, esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera petardokin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Esena korrepono, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Nere maite dutak trenarekin du harremana baita ere, Julen? Gaur goizean goiz... Maitrenduta izan. Maitrenduta, uau! Ona. Batutx. Oso ondo. Nere... Bueno, bai, trenean etorri naiz gaur, naiz gunera hemen kursal parean daukagun naiz gune zora gerri ontara, badakizue, gure entzulek badakite, bueno, normalean Tolosatik egiten dugula saioa, eta ni Tolosan bizi naizenez, oinez joaten naiz lanera, eta gaur trena hartu behar izan dut, kursalera Donostira etortzeko. Eta ikusi dut trenean nola bazeuden 45 pertsona sekolo. Sekolo da lolo eta zurrunka eta dena. Gustora, bai. Eta pentsatu dut. Ara hemen nere maite duta. Ze pertsona hauek etorri dira, iseri dira, erabaki dute lokuluxka bat botatzea, pentsatzen dut kezkatu gabe, norbaitek ikusiko nau, edo norbaitek agian, ez dakit, argazkiren bat aterako dit, ez, nik nabaritzen nien aurpegian lasaitasun hori, ez zauden kezkatuta,
Eta orduan pentsatu dut, hau izango den ere maite duta, baina gero pentsatu dut, bueno, maite dut ez ere izan zitekeen, ze ikusten nuen pertsona horiek langileak zirela, goizean goizela, eta lanerako bidean ari zirela, trenean, eta pentsatu dut, ze gaizki ez, hiperproduktibitatearen aro hau, aprobetxatu behar dituzula, treneko 10-15 minutu horiek lo egiteko deskantsatu ahal izateko. Beraz, maite dut eta maite dut eza, dena bat. Jende horrek doai berezi bat izaten du. Lo seko lodoaz, eta bereien geltokira iristen ari diren trena frenatzen hasten dinean, plost! Ikaragarria da. Hori ikaragarria da. Urteetan garatzen den almen zerbait doai bat izango da, baina... Bueno, Renfeko izatea urrengo geltokia, seinale horiek ere nahiko volumen handiarekin jartzen dituzte trenean, baina... Egia da. Nik orduan 3. maite du daukaldu. Bale, bota. Esplikatu duzu, normalean nik egiten dudan bidaia aste azkenetan Tolosara, eta aste honetan, zuei tokatzen ari zaizue hori, eta orduan, nik maite dut ere, aste honetan, alfombra gorriaren izenean, pixkate, papelak nola inbertitzen ari diren, eta gaur ziurrenik, zu baino 20 minutu gehiago, geratu ari izan dute oean. 3 maite dut gaur, toma. Harrapazak. Eta gu aurrera goaz, gure lehenengo gonbidatua prest dagoelako. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Ostegunero, 15 hemen, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea. Larrazken koloretan danzan Ostosi meldu artean Miranderi buruzko erantzun bakoitzak galdera berriak zabaltzen ditu. Munduaz eta arteaz hitz egiteko beste modu bat da Mirandetaz hitz egitea. Munduaz eta gure buruaz. Behar bada kontua ez da Miranderekin bakeak egitea. Agian, sinpleki Miranderekin gozatzen ikastea da kontua. Harekin ados egon gabe. Jon Miranderi buruzko filme bat egin nahi dut, baina ez dakit nola. Agian behingoz, berari eman behartzaio hitza. Nik hitzak zuzendariaren lapurtu dizkiot eta zuzendariak Josu Martinezek eman dizkio Miranderi hitzak, edo hitza, hain zuzen ere. Laiztar galdetuko diogun Zirriborro delako filme hori osatzeko. Telefonaren bestaldean daukagu Josu Martinez eta agurtu behar dugu, berandu baino lehen Josu Martinez egun honetan ongi etorri bigarren kafera berriro. Markatu Josu orain bai, egun honetan ongi etorri. Egunon, mil esker zuei. Bueno, aipatu dut nik zuri hitzak lapurtu dizkizu dela, baina hauek filmean zehar entzuten dizkizugunak dira. Zuk berriz jarri duzu Mirande hizketan haren hitzak, eskuizkribuak hitz bihurtzeko hori topatu duzulako antza, biderik ez dakit, zilegizkotasunik handiena zuen bidea edo biderik onena filma egiteko.
Bai, ez dakit zilegizkotasuna edo den kontua, baina ostia oso gaizki entzuten dut nik nire burua, Entzuten dut musika bat, nire burua errepikatuta, zera iteitea. Saiatuko gara, hau konpontzen? Lenguek gozoak Itzuliko diren Ilunpen unetan Doinu baten zu Gauaren atean Argia ikusi du Taruz joan nahi du Bai, Josu Martinezek orain hobeto entzuten gaituen. Josu, egunon berriro? Bai, egunon bai. Hobeto entzuten gaituzu, hobeto entzuten duzu zure burua? Bai, entzuten dut beti oi hartzuna, eta hola zaila mintzatea, baina, bueno. Bale, saiatuko gara berriz ere hori konpontzen, baina tira, saiakera egiten dugun bitartean konta iguzu aipatu dut, ez? Mirande bera jarri duzu laizketan, haren eskuizkribuetatik abiatuta, zilegitasuna aipatu dunik eta zilegitasuna ez ote zen edo hortxe zen biltzan, baina, bueno, bidea horixe topatu duzula behintzat, ez? Haren hitzak ematea. Bai, gizu, Jon Mirande aipatzen dugunean, gauza asko esan dira ari buruz, ez? Eta nik uste jendea horrekin gelditzen dela. Halako, ez dakit zer esan zuela, eta beste zerbait, are eta potoloagoa. Eta, bueno, nik ere beste asko bezala Miranderen izena eta lan batzuk irakurri nituen Gazterik institutuan, eta pentsatzen dut gerora, beste askori bezala, buruan gelditzen ziteena hori zela. Hai buruz esandakoak. Eta, bueno, berriz interesatzen hasi nintzenean Miranderi buruz. Nahia izango nuen, ari galdetzeko eta zuk zer diozu, ez? Zer diozu zuri buruz esaten diren guzi horiei buruz? Zer diozu aurbesoetako ari buruz? Zer diozu zuri leporatzen zaizkizun buruz? Eta holaxe, hasieratik pentsatu nuen orduan, filmaren abia puntua izan behar zela ari hitza ematea. Batzen problema txiki bat eta da 50 urte badirela hildaz dagoela. Eta orduan, saiatu naiz halako artefakto bat edo muntatzen, esan ez, Mirande zer da edo Mirande nor da egiazki, Mirande bere hitzak baldin badira, bere hitzak, bere hitzen bidez ez mamitzen Mirande. Eta holaxe, niretzako, formalki apostu arriskatu bat zen, baina uste dute aski kontent naiz ni behintzat maitzarekin. Badago filmean akaso metazinematik, badago momentu batzutan laugarren pareta gainditzearekin jolasa, baina zergatik zirriborroa, Josu? Ez alda film osoa? Zeren, filman esaten duan bezala, galdera gehiago dituen filma da erantzuna baino, ez? Eta ni ere ibiltzen naizelako oianean ibiltzen garen bezala, batzutan irteeran nun dagoen oso ongi jakin gabe, eta urrats zuzenak egiten ari naizen jakin gabe sobera, ez? Orduan, ustutzuk irakurri zula, ez? Filme bat egin nahi dut, benan ez tegin nola. Miranderi buruz, eta ez egit ongi ari naizen. Eta beraz, prozesu hori, zuk esaten duzuna, kontatu nahi nuen, eta ikuslearekin partikatu nire dudak, nire kezkak, eta nire gogoetak ere bai.
egia da, ez dela berdin irakurtzen teksto pedofilo bat orain eta duela 40 urte. Berak nahi zuen, munduko barbaridade guztiak esan alizatea euskaraz ere. Entzun ditugu hor, Josu, pedofilotzat, nazitzat, gaur egongo baloretan, eta garaikoetan ziurrenik ondoegi kokatuta etzegoen, ustez, ondoegi kokatuta etzegoen, idazle baten ezaugarrien zerrenda, zuek ere, sinopsien ere aipatzen dituzue, horri heltzen zaio momentu askotan pelikulan, eta nolabait, ez dakit, horiek nolabait desegiten edo saiatu baino, lehen aipatu dudan bezala, ez? Agian sinplekin Miranderekin gozatzen ikastea dela kontua, arekin ados egon gabe aipatzen duzu filmean, baina lortzen duzu hainbat testigantzen bitartez, nolabait hau guztia ere testuinguruan jartzen eta justifikatu gabe ere, Miranderi, ez dakit, bigarren aukera bat ematen, edo behintzat idazlearen ekarpen horri balio ematen, ez? Bueno, nik ez dute esan dut beste naiz bait, epaile bokaziorik, beraz, nik ez nuen inundik ere nire asmoetan Mirande kondenatzea, beste behin ere. Baina ez da, ez dute erredentore bokaziorik, eta beraz, ez zen ere asmoa ere Mirande rehabilitatzea, eta zalantzan ezartzea, ez dakit, misoginoa ote zen, edo nazia ote zen. Berari hitza eman hori bai, baina ez dakit ustute zegokia da niri guztan dudan bezala alako gauza moraletan sartzea, ez? Eta orduan nik ikuspegi ezberdina dituzten jendeak ere zarri ditut hor, eta uste dute dialogo interesantea ematen dela haien artean. Baina uste dut ere, Jon Miranderen inguruan beti sortzen den zalaparta horri, edo orain arte sortzen den zalaparta horri, perspektiba bat, pixka batekin begiratzea, interesgarria zela, ez? Zan nahi dute, hasten baldin bagara kontuak eskatzen edo zorrotz jartzen baldin bagara, gure literaturako idazlegin, ea zenbat libratzen diren, ea zenbat salbatzen ditugun. Eta ez bakarrik gure literaturakoak, esan nahi dut literatura universalekoak, ez? Orduan, zergatik horiek guztiak bai eta Mirande ez? Nik uste dut hor badagoela gauza bitxi bat, batzuetan ematen duena, jadanik kondenatua dagoena, kondenatzeak ekartzen duen errastasun hori, ez? Ez tekit. Nire ustez interesgarria da. Eta horregatik esaten nuen, behar bada Mirande hitz egitea gure buruaz hitz egiteko modu bat ere badela. Denbora luzerik ez dugu eta gehiegi ez gara luzatuko, baina bi lan baditu zinemaldi honetan Josu Martinezek aritu gara, ez? Orain arte, Jon Miranderen inguruan, Mirande film bat egiteko zirriborroari buruz, baina beste lanari heldu behar diogu, labur-laburrean bada ere. William Albert Allard argazkilari estatubatuarrak National Geographic aldizkarirako Ipar Euskal Herriari buruzko erreportaje bat egin zuen 1977an. Aldizkari estatubatuarreko zuzendariak bidali zuenara, lehenengo aldiz koloredun argazkiak egitera. Eta han, behorlegin, bere ibilbideko argazki garrantzitsuena egin zuen. Bineskato, korrika, hilerritik etxera bidean. Argazkiak egiten ari zen Albert, emakume batek ezagutzen ez zuen hizkuntza batean oihu egin zuenean. Hizkuntza ora euskara zen, eta euskararekiko omenaldi bat egin du Bizkarsoro pelikulan Josu Martinezek. Eta nik omenaldia deitu diot, baino galdetu nahiko nioke, ea euskararekiko omenaldia, memoria eriketa bat, edo trauma gainditzeko terapia izan den pelikula hau.
Bai, Josu? Bai? Bueno, ez tegit. Nik ez dut ikusten omenaldi bezala, en fin, gai bat tratatzea omenaldi bat egitea ezen neurrian bintzat. Bueno, niri beti iruditzen zait oso oso euskararen gaiarekin desmobilizazio handia dagoela eta desinteresa handia eta oso normalizatuta entzuten zait edo ez tegit. Bai, entzuten ari gara, Josu, bai. Bai, entzuten dute fondoan tizerra eta esatera nintzen, batzuetan iruditzen zaidala diskurso nolabait oso asumitua dagoela gizartean, euskararen alde dagoen jendeak ere bai, en fin, euskara hizkuntza ahul bat dela eta ezinbestean dagoen egoera kaskarrean eta hori, amatxi zahar bat irutzen den bezala, zaharra delako, euskara ere horregaitik dagoela egoera horretan, ez? Eta filma honetan nik kontatu nahi izan dudana da nola hintzen da hizkuntza bat, ez? 20. mendean zehar lako paseo bat egin, zamarkada herri txiki batean, erakustea, Koldo Izagirrek esaten zuen bezala, ez zela heriotza natural bat, ez bada heriotza programatu bat, hilketa programatu bat, eta nunbait arseniko aztarnak gaudela gure hizkuntzan. Denbora gehiago edukiko bagenu galdera asko ingo genituzke, baino bakarra egin dezaket, beraz, nabarmentzeko iruditu zait, 200 herritar baino gehiagok parte hartu dutela prozesu honetan, eta azpimarratzekoa dela, ez? Gehienak zineman edo antzerkian edo esperientziarik gabeak izan direla. Nolakoa izan da prozesu hori? Oso polita, nik ez egit sekula ez dut uste filma luzerik egingo dudanik, eta aktore profesionalekin ere lan egiteko hori ez tegit izango nuken, baina jendearekin lan egitea oso ederra izan da, jendearen historia izan da, eta, nik uste dut hau filma hau bereziki oso bihotzekoa dute herri zinema izan delako, eta hori narestik izaten zuen bezala poesiarekin, hori gure zinema ere oso merkea da, herriaren ahotik hartu genuelako, debalde, eta holaxe, debalde itzultzen diogu herriaren begiei eta herriaren belarriei. Josu Martinez goiurek izan duen bezala denboraz justu eta agurtu behar zaitugu, baina gogoz geratu gara, berazea denborarekin eta aurreikuspenez lortzen dugun, ez da Bilbotik Baigorrira, edo horrelako birairen batean, Tolosako gure laborategian aurrez aurre kafetxo hartu eta luze eta lasai zure lanaren inguruan aritzea, telefonak sortzen dituen ezerosotasun hauetatik haratago. Eskerrik asko tarteagatik eta botako dizu gonbidapen hori behar bezala. Mil esker handi batzuei eta nahi duzuen arte. Izan ondo bat, jo. Mundu atrebez, izango balitz. Egun naitzari da, lehertu ezinik, gauak eman ditu, milioi bat izar doainik, mundu aldrebez, izango espalitz, mundu aldrebez, izango balitz, mundu aldrebez, hau ez bagenu, buru aldrebez, jarriko banu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. And I'm not getting over
stop it when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well to me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Gartxot, zein da ikusi duzun azken pelikula eta ezin duzu gezurrik esan? Hau da, ikusi duzun azken pelikula izan balin bada, Barbie izotzezko gazteluan, esan egin behar dezu, Barbie izotzezko gazteluan izan dela. Egiakoa eta egizalea naiz ni. Orduan ez daukat gezurra botatzeko asmorik. Azkena ikusi dana, ez dakit, hau dokumentala da, gaur gurera Bidasoa 2018-2023 dokumentala aurkeztera datoz, aipatu dugu lehenago ere, orduan, azken ikusentzunezkoa hori da. Atzo gauean ikusi nuena, gaur elkarrizketa prestatzeko, baina dokumental bada. Eta pelikulaz galdetzen badidazu, hementxe parean daukagun kartel erraldoi horretan agertzen den J. Bayonaren La Sociedad de la Nieve ikusi nuen larun batean. Eta zer iruditu zitzaizun? Izugarria. Bai? Bai. Hombre, ni ere oso zea naiz, hau hitz egin izan dugu. Asko hausnartzen dut, baina ez naiz bat ere kritikoa. Zakit diferentziatzen da, baina nik ze baina jarriko diote alako lan bati, ez? Alako historia bati 50 milioi kostatzen duen ikusentzunezko lan bati zeinetan 250 pertsonak lana egiten duten. Oso kontuz jartzen dizkiot nik bainoak bai alako filmei eta diskoi ere bai, baina izugarri gustatu zitzaidan. Normalan ez dizkiot baino asko jartzen gauzai eta honi ere ez. Irutu zitzaidan oso ezaguna den historio bat, gaur egungo pixkat hizkuntza zinematografiko eta humanoarekin beste maila batera eramaten zuela, ez? Oinarritu ez da egiten, baina, bere garaian Biben filma da pixkat, historia hau orain arte azaldu duen pelikularik ezagununa, eta Biben ere ikusi dut, eta horrekin alboratuta ematen du Biben Julen eta biok egin genuela ikusentzun ikasten genuen lehenengo urtean, ez? Errespetutik, Noski. Baina egia esan, Baionak badu superprodukzio tankera hori eta benetan ikusteko modukoa iruditu zitzaidan. Eta esan behar da, Biben 1983koa dela, eta La Sociedad de la Nieve 2023 urteko aldea dago bien artean. Eta hizkuntza zinematografikoa ere asko aldatu da, baina hor bi alderdi bereiztuko nituzke, bata hizkuntza zinematografiko ikusentzunezko hori bera, eta bestetik, historiak atzean duen zakit, aldarri humanoa edo zer esan askotan historia horri beti elkar jantzirela eta superbibentzianen batzutan alderdi ez dakit nola esan arrox hori ez bilatzen da eta pelikula honen ikustet izugarrizko lan hona egiten duela heroiak zeintzuk diren azpimarratu baino han alako gizarte edo gizatasun konglomeratu bat sortu zela eta horregatik bizira untzutela batzuk, ez guztiek tamalez, eta honetan mezu ez dakit, humano sakona iruditu zitzaidan eta zer pentsatua eman zidan, alako muturreko egoeratan gizakia zer egiteko gai denez, bizitzaren alde nola borrokatu duten batzuk, eta gero askotan gu nola zapuzten garen txikikeriekin, eta eman zidan alako perspektiba moduko bat, eta gomendatzen diot edonori. Akaso ez, ni bezala laizter abioi bat hartu behar duen bati, baina, gozatu nuen. La Sociedad de la Nieve eta Bidasoa 2018-2023 izan dira ikusi dituzun azken pelikulak. Julen? Parentesi txiki bat, zuzendariaren abizenak ere baldintzatzen du. Bai. Pelikula egozera zua, Baiona pelikula. Barkatu, Wow. Goiz azeleratu da. Bai, esan dut, agian txaloen efektuak jarriko ditut, agian ez dakit
isiltasuna, baina ez, jarraitu egingo dugu, ze txiste horri ezin dizkiogu segundu gehiago eskaini. Nahiko eskaini dizkiozu, nahiko protagonismo eman diozu. Gehiegi gauz onerako. Bega Julen bota, Zeintzen galdera? Jesus, ea zein den ikusi duzun azken pelikula. Ezin da gezurrik esan, ezta? Ez. Ilobekin ikusi nuen, solo en casa. Lehenengoa? Lehenengoa. Ubi, zalantzatik ikusi zaitu. Lehenengoa, pelikularekin zalantzarik ez daukanik, Kasik buruzak izkit biak kasik. Bai. Beraiek esan da, Zein hizkuntzatan? Gazteleraz. Bai. Agian, ez dut behiratu, baina agian primeran plataforman egongo da Euskaraz, ze solo en casa ETBek Gabonetan urtero eskaintzen zuen. Beraz, agian... Eskaintzen du, horrendik ere pentsatzen dute, eskainiko duela koizaldeko iruetan igual, baina guentzako sordutegi egokian, baina eskainiko du. Eta pelikula hori, horrela zerbait egin behar zutela, eta beraiekin nengoen, eta beraiek eskatu zidaten. Pelikula hori ez dakit bigarrena edo ikusita zeukatela, jo lehenengoa ez, horrelako egiten dira. Eta jarri nien eta gustora ikusi zuten Macaulay Culkin hor, bereak eta bi egiten. Nola zen, orain, pentsatzen nintzen, lehenengo etorri zaiten frame edo momentua da, bai, lehenengoan bigarren eta hirugarrenik balin badago hori, amake... Bost daude. Bostez, plano hurbiltzen denean, konturatzen direnean, etxean utzi dutela eta plano hurbiltzen da amaren arpegira eta izenak Kevin da, ez? Kevin. Oraintxe, etorri zait. Klasiko bada. Bai. Bueno, galdetzen izuen, ea zein den ikusi duzuen azken pelikula, horixe galdetu nahi diogulako gure entzulei, zeren eta erantzuten badute zein den ikusi duten azken pelikula, zozketa batean parte hartu ahal izango dute, eta zozketaren saria izango da Belodromoko klausura ekitaldirako 2 sarrera bikoitz. Hau, Belodromoko klausura ekitaldi hau larun batean izango da, arratsaldeko 7:40 gutxietan, eta esan bezala, parte hartzea oso erresa gure aldetik behintzat, jarri dugu bai sareetan, hor gure galderen kutsatxoa, zuek erantzuteko zein den ikusi duzuen azken pelikula, baina, bestalde, parte hartu dezakezue, 688 725 telefonora WhatsApp, Telegram edo SMS bat bidaltzen. SMS bat bidaltzen, edo gure streamingan, gure txatean, idatziz zein den ikusi duzuen azken pelikula, eta zozketan parte hartzeko aukera izango duzu. Esango dugu akaso ez, zer dagoen larun batean Belodromoan. Esan. Gitarago ere badaukagu, Gartxoti eskatuko du laguntza, pronunziazio aditu jaunaren laguntza eskatuko dugu. Inglesez akaso, baina frantsesez... Irailaren 30 arratsaldeko 7:40 gutxitan hasita, lehen da bizi, Perlak sailari amaiera emango dion filma, zuzendariaren izena esatea ere, ez da... Hor nola esaten da hori Gartxot. Ez dakit, Largely, olako zerbait izango da. Eta pelikularen izena? Batiment, bost edo zank, bost zank dek frantsesez, les indesirables. Holaxe izango dugu. Hori 7:40 gutxietan. Bederatzietan, sari emate ekitaldiaren emankizuna egingo dute, zuzeneko emankizuna jarraitzeko aukera izango da Belodromoan bertan, eta gaueko 10:00 sail ofizialari amaiera emango dion filma, James Marsden Dance First pelikula. Egingo dute. Inglesez ahi, Inglesez ahi, Erdara traketxetan mintzatzearen ere galtzen zizulatuek historio behar dituzte baino entzule honez eskas gaude. Eta kontu zibi gainentzeko minorekin, mina nolen agurtzena delako. Tamalez, zuek, Gartxot eta Julen, ezingo duzue parte hartu. Zozketa hauetan hori gertatzen balin baita beti. Guri ez digute guzten. Zergatik ez? Erantzun dugu? Bigarren kafeko langileak garelako. Langileak. Eta ez digute, guzten parte hartzen zozketan, baina erantzuna jasotzen hasi gara, eta hemen Anderrek Manderrek idatzi du Harry Potter eta sorgin harria dela ikusi duen azken pelikula, bigarren eskuntko denda batean euskarazko bertsio aurkitu zuelako.
Ander, kontatu beharko diguzu, zein den bigarren eskuko denda hori eta ote zegoen altxor gehiago bertan. Reki Sabek deskurritu dugu Iker dela bere izena, Ikerrek Elemental Disneykoa ikusi duela, eta Gorkak Lo Imposible ara, Jesus, Baiona asko gustatzen zaizu ez zuei, Eta badazpada berriro esango dugu nola zer egin behar duzuen parte hartzeko. Sartu gure sareetan, Instagram storietan galderen kutxatxoa jarri dugu, bestela 688 725 444 telefonora bidali, edo gure txatean, YouTube, Facebook, Twitch, nahi duzuen plataformako txatean idatzi eta parte hartzen duzuenen artean, zozketa egingo dugu, esan bezala larun batean, Belodromon egingo den klausura ekitaldirako. Stay until the morning, 'cause baby, loving is the real thing. It just feels right when you give me all of your love, give me something to dream about. So give me all of your love, give me something to dream about. Give me all of your love, give me something to dream about. Living in a daydream, living in a daydream, living in a daydream. Give me all of your love. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gu bagoaz 11 dira eta Egoi Belategirekin azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon Egoi Belategi. Entzuten gaituzu? Ez dugu Egoi Belategi lankidea entzuten, ez dakit zer gertatzen den. Egoi Belategi, ez zaitu dugu entzuten. Ara. Hementxe ari dira Egoi eta Joar konpontzen saiatzen, ze ez ditugu entzuten. Eta konpondu dugu, badirudi baiet, entzuten nozu ez da?
Orain bai. Tira, goizeko 11 bat ditugu, naiz erratian boletin informatiboa eta zuzenean kongresura badakizue bertan Alberto Núñez Feijóoren investidura eztabaidaren bigarren eguna abian dugula, dagoeneko hitz egin dutela gure bi ordezkariek edo gure bi alderetako ordezkariet Mertxe Izpuru entzun dugu lehenxeago eta honen ostean Aitor Esteban EAJaren izenean hitz egin du. Tira ba, EAJko bozeramale Estebanen txanda heltzerakoan alderdiak egingo zuenarekiko zalantzak agertu diren arren, Estebanek esan du hasieratik argiak izan direla euren posizioan, babesik ez ultraeskuinaren babesa duen hautagaiari. Feijóo jauna, argi eta garbi esan genuen hauteskunde kanpainaren aurretik eta ondoren zure izendapenerako edo edozein izendapenerako hautagai batek Vox beharko balu ez du gure botoa edukiko. Eta beraz ez da egia botoak edukita haiei botoei uko egin dautzezunek. Gure botoak gure botoak gehitzeko lehenago 33 kendu behar zeunkez. Eguerdiko 12 aurrera noski sakonean azartuko dugula eztabaidak eman duena, une honetan nabarmendu nahi duguna da, bi alderdi horiek, EH Bilduk alde batetik eta EAJak bestetik, elkarri gauzak leporatzeko aprobetxatu dutela. Lehenik eta behin esango dugu EH Bilduk gezurretan aritzea egotzi diola Estebanek, esan bezala koalizio abertzaleari. Bildu, kanpainan zehar, Eusko Alderdi Jeltzaleak, PP eta Voxekin akordioa eginda jaunkala etengabe zabaltzen aritu zen. Behin eta berriro. Bideoen bitartez, adierazpen guztietan, mitinetan, Bilduk gezurra inoan. Urte luzez hainbat aldiz egindaben lez. Bildurentzat gezurra tresna politiko gisa erabiltzea zilegi da. Eusko Alderdi Jeltzalearentzat ez. Eskara gauza bera, ez. Eskara gauza bera. Feijóo hitz eginez, baina EAJari ere erreferentzia eginez, EH Bilduko bozeramaleak esan du, gustatuko litzaiokola jeltzaleek eskuinaren aurkako konpromisoa partekatzea boterean mantentzeko helburuaren gainetik. Gustatuko litzaiguke, egia da, Euskal Alderdi guztiek ere konpromiso irmo hori hartu izan balute gure herrian ere. Baina zoritzarrez, zuk zeuk, atzo, gogoratu zenuen bezala, oraindik badaude gobernuan mantentzea beste zeren gainetik lehenesten duten Euskal indarrak. Esandakoa, etxera begirakoa egiten ere ari direla gaurko honetan Euskal ordezkariak Madrileko kongresuan. 11 minutu ditugu, azkar batean esatea lasai ditugula Euskal Errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera, berriz ere konexioa bigarren kafeari, bueltan izango gara, eta esan bezala berezeki kongresura begira, 12 aurrera, informazioaren ariaren bigarren edizioan, gero arte. Eskerrik asko, Egoi Belategi, guk aurrera jarritu behar dugu, lortzen balin badugu mikrofono festa honekin arazorik ez edukitzea. Bagoaz aurrera urrengo gonbidatuekin. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan. Idazten dut neure burua sartu dudan kartzela honetatik eskapatzeko. Idazten dut giltzaz itxitako gelak eta komunak eta armairuak irekitzeko. Idazten dut beti zarratuta dauden leihoetan zirrikitu bat zabaltzeko. Idazten dut ziega pareta zuria urratzeko. Haizea sardadin. Behintzat, arnas apur bat hartu ezadan. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, korapiatzen jarraitzen badugu.
2017an idatzi zuen olerki hori Alaine Agirre idazleak. Arnasa apur bat hartzeko idazten du poetak. Arnasa hartzeko uretatik ateratzen da igerilaria. Eta arnasa hartzeko zuzentzen du zuzendariak. Emakume zinegileen lana ikustarazteko eta hausnartarazteko Arnasa betean apulmon dokumentala egin dute Berta Gaztelumendi eta Rosa Zubiak. Urpeko bidaia bat egindako eta egiteke dauden filmen artean. Momentu oro nola zure usainan igandik badoan eskuak poltsiko eta zure zapore hauan. Egunon, bikote? Egunon. Zer modu zaudete? Primeran, bale. Horixe entzun nahi genuen. Maria Elorza eta Maider Oleagak diote itxasoaren erdian txiki sentitzen direla. Arantxa Etxeberriak El mar es futuro, es mirar adelante. Mireia Gabilondok dio Kutsidazu bidea Isabelen itxasoa askatasuna dela, ez dagoela etxerik, ez dagoela hiririk. Lara Izagirrek dio norak padel surf egiten duenean uretara erortzen dela eta hori badela pixka bat zer den bizitza. Eta Lauda Ruiz Dazuak dio que el mar en 5 lobitos es la vuelta a casa, la vuelta al hogar. Lehenengo galdera, ezinbestean, zer da itxasoa zuentzat? Bueno, niretzat itxasoa da gehien bat plazerra, askatasuna, jokaleku, eta misterio ere badu, eta baita ere da inspirazio toki bat. Bueno, niretzara 20 urteetan edo 20 urte nituela deskubritu nuen mundu bat. Bueno, itxasoa ezagutzen nuen, baina Iruñean bizi nintzen eta hor itxasorik ez egon. Eta ezinbestekoa, nire bizitzan ezinbestekoa bihurtu den kontu bat, ez? Toki bat. Eta, bueno, nahi genuen toki hori izatea gure eszenatoki nagusia pelikulan. Albanu bizi, uretan bizi. Eta uretan murgildu zarete elkarrekin, irakurri dugu duela urte asko, ezagutzen duzuela elkar. Bai, detailetaren sartu gabe. Eta etzen dutela detailetan sartu nahi, baina mesedez kontatuko zen igukete. Noiz eta nola ezagutu zen duten elkar. Venga, detalle bat bintzat bai. Denak ez baino bat bai. Mila bederatzi egun da, 87an, urtea badaki. Ni jaio nintzen urtea. Bizitzan hola. Egin genuen zine programa bat ETV batean, ikusmira deitzen zena, eta elkarrekin lan egin nuen, eta, bueno, lehen lana izan zen zinemaldi honetan. Orduan, hor ezagutu genuen elkar, eta horra segin. Bai. Eta hortik aurrera, bueno, koinzidentzia pila bat izan dugu, lagunak, por supuesto, gehala, eta gero baita zinezaleak, eta bestetik ere feministak, eta, bueno, gauza bi horiek uztartuz, aurrera egin dugu proiektu honekin. Gurera etortzen diren askok, batez ere, binaka edo irunaka edo taldean proiektu bat aurrera eramatera ausartzen diren askok kontatzen digute, proiektu horien hasia askotan mai baten bueltan sortzen dela, edo bazkalostean edo afalostean. Eta jakineko genuke ea zuekin ere pixka bat horrela gertatu den. Pote bat hartzen agian? Pote oste batean. Seguro nik. Nik esan behar nuen, pasiatzean aigina itxasuari begira. No kuela. Egia esan nire nago seguru, nun geunden, hortaz, hitz egiten hasi ginenan. Hitz egin da genuen... Telefonos igual. Desastre bagara, ezin dizugu erantzun. Bueno, guri bost nola hasi zen, hazian non ere egin zein,
guri interesatzen zaiguna da, bueno, jaso duzuela ere indakoa, eta atzo bertan ikusi izan algenuela arnasa betean. Zer moduzko sentsazioa, zer moduzko harrera izan zuen? Izugarria. Importantena da, ikusleek emozioa transmititu, helarazi zigutela. Benetan, oso emozionatuta zegoen jendea. Emakumeak zen gizonak. Hori ere gustatu zitzaigun. Pitin bat gehiago emakumeak, bai. Eta gero oso gauza politak, eskerrak eman zizkiguten, jende asko, eman zizkigun eskerrak, pelikula beharrezkoa zelakoan, eta, danetatik esan zizkuten, baina. Bai, gero, guretzat importantea zen, hor zinegile multzo bat zegoen, guk elkarrezketatu genituenak dokumentalentzako, eta bai izan genuen haien feedbacka, gutxienez bik esan zegoen, edo inguruan zeuden, da danak lerro berdinean zeuden, eta batek esan zuen, lerro guztiak oso ondo ikusi du pelikula da, klaro, hori zuri emate izu beste lasaitasun bat, azken finean, nora zoaz proiektu batekin, non bertan egon dienak ez badute onartu edo ez batzaile gustatu, ez? Bueno, ez da kasua. Gainera, barkatu, baina pentsatu nahi dut, zinegileen inguruan izan da, lehen lerro hori ere, etzela Julen eta ni bezalako txoixo batzun ikuspuntutik, baizik eta, barnean egon dira, baina badute ere, ez dakit hizkuntzaren, erabiltzen den hizkuntzaren jabetza hori, eta ez dakite, irutzen zait kritiko finak ere izango zirela, ez? Ondo dago entzutea. Bai, beraiek zeuden oran patio de butacas ditzen zena, eta atzo ez zuten argitu geunden tokia, eta bila ari ziren, eta ikusi gintuztenean, egin zuten, ez? Behatxa, altxa, eta oso ilusio handia egin zegoen bai. Alfabetikoki aipatuko ditut, haian norbeiten izena aztuko zait, esperautu ezet, Leira Pellaniz, Maili Barber, Ana Diez, Arantxa Etxeberria, Maria Elorza, Iratxe Fresneda, Mireia Gabilondo, Isabel Ergera, Lara Izagirre, Marina Lameiro, Ana Murugarren, Maider Oleaga, Izibene Oñederra, Maite Ruiz de Austri, Alauda Ruiz de Azua, Arantza Santesteban, Elena Taberna, Esti Urresola eta Bego Bikario. Perfecta. Zaila izan da beraiekin harremanetan jarri eta beraien baiezkoa lortzea, edo hasieratik ilusio handiz denek aurrera egin dute proiektorekin? Hori, zuk esaten duzuna. Deituta berehala iruditu zitzaien oso ideia ona, eta oso harrera ona egin zioten hasieratik proiektuari, eta gero gainera ikusi izan, ze beraiekin elkarrizketak egiterakoan, ze elkarrizketak luzeak prestatzen genituen Rosak eta biok, eta bai, oso giro honean, eta guztiei erantzuteko prest, baita ere laguntzeko prest, aholkuak ematen nora jo, giroa oso ona izan da, eta harrera izan zuen hasieratik onare bai. Jakin nahi nuke ze usain duen itxasoak barrutik. Nora pelikulako Nora aukeratu dugu, Nora abestia, Izarok Lara Izagirreren Nora pelikularako egindakoa. Elkarrizketa honi soinu banda jartzeko, Lara bera ere agertzen delako dokumental honetan, baina abestia oso alaia da, eta ni datu batekin ator, eta datu hau ez da hain alaia, beraz pixkat orekatu egingo dugu. Marta Lauzen ikertzaia, 1988an hasi omen zen, urteko pelikula arrakastatxuen azterketa egiten. Aurtengo datuei erreparatuta, 2022ko datuei erreparatuta, mundu mailako 250 film arrakastatxuenak hartu ditu. Arrakastatxuenak diodanean ekonomikoki esan nahi du, horrek ez du esan nahi arrakastatxuenak izan direnik, baina diru gehien jaso dutenak 250 pelikula horiek hartu, eta ikusi du 7% izan direla soilik emakumeek zuzendutakoak. Datu hori nahiko tristea da, 7% oso zenbaki baxua delako, baina are tristeagoa da, bera Marta 1988an hasi zela datu hauek bilatzen, eta 100 hori bakarrik 2 puntu igo dela, 88tik. Ari da aldatzen zerbait, edo ez? Bai, hortaz konbentzituta gaude.
gorakagoaz, baina oraindik oso urrun gaude berdintasunetik. Baina egia da, gero eta emakume gehiago daudela, zinea egiten, bai zinemaldietan, bai zine eskoletan, eta, bueno, gero eta proiektu, baina egia da, aurrekontua askoz txikiagoa dutela, gehienez proiektu txikiak edo ertainak egiten dira, oso zaila da produkzio handi batean emakume bat sartzea, eta bai, datuek diote ez dela berdintasuna lortu, baina aldatu baietz. Eta orain gutxi izan genuen orain pare bat urte zinemaldi handietan emakumeek lortu zituztela sariak, gogatzen zarete, bai. Eta Donostien ere eszenatokia emakumez bete zen, hori une historikoa izan zen. Eta hortik aurrera, bai, uste dugu aldaketa handi batean aurrean gaude, baina egin behar dela, oentik. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean, anzturaren zingira hortan gertatua. Zuek egindako dokumental honetan ikusten dugu, Euskal emakume zinegilek egin dituztela gerra zibilaren inguruko pelikulak, etari buruzkoak, harreman lesbikoen ingurukoak, literaturari buruzkoak, edo, entzuten ari garen berritxarrak taldearen pelikula ere, emakume batek zuzendua da. 2009an, uste dut, naiz oso ondo goratzen ze urte zen, baina lehenengo aldiz Oscar sari bat, zuzendari honenaren Oscar saria emakume batek irabazi zuen, Catherine Bigelow izan zen. 2004 zen Goiuri. 2004 zen? Bai, gogoratu naiz esan behar, baina hemen gidoian jartzen du pelikula 2004ko Irakeko inbasioare buruzkoa dela. Orduan faio hain, irakurtzen da. Baina eskertzen dizut saiakera. Honekin esan nahi nuena da, Catherine Bigelowek lehenengo aldiz emakume batek zuzendari honenaren Oscar saria irabazi zuen gerrari buruzko pelikula batekin. Irakeko inbasioko gerrari buruzko pelikula batekin, eta askok esaten zuten, harriduraz, ez lehenengo aldia zelako emakume batek Oscar saria irabazten zuela zuzendari gisa, baizik eta emakume batek gerrari buruzko pelikula egin zuelako, eta gainera, zer eta pelikula ona. Hori ere badago oraindik, hau da, emakume zuzendariek emakumei buruzko, edo emakumeen gaiak, ez da gitzeintzuk diren, baina emakumeen gaietaz bakarrik hitz egiten dutela. Bai, badago uste hori, eta nik uste hautsi behar den estereotipoa, eta zinegile guztiak entrevistatu ditugunak, horrekin oso adi. Ez gaitzazue danak multzo batean sartu. Azken finean, ez da emakumeen zinema bat existitzen dula, baizik eta existitzen dute, emakume asko eta zinema asko egiten dituztenak, bakoitzak bere unibertsio propio daukalako. Eta gero bestetikan hoixe da, badirudi emakume batek zuzendu behar duen gauza bada, intimista, aurrekontu txikikoa, bide batez, eta adibidez ezin dela sartu epika batean, gerra batean, Elena Taberna sartu den bezala, Ana Mauregarren sartu den bezala, adibidez. Nik uste, gaiak anitza dira, emakumeak anitza dira, eta ez dago ez gizonezkoen gairik, ez emakumezkoen gairik. Pilar Rodríguez, Deustuko Unibertsitateko ikertzaileare elkarrizketatu duzue, eta bide batez, besarka bat hemendik nire irakaslea izan zelako komunikazioa ikasi nuenean, eta berak aipatzen du Arantxa Lazkanoren urte ilunak, 82koak, ura ere gerra zibilan kokatuta, eta guztiz, ez dakit ez, esaten den bezala desapertzibiluta edo pasadena, edo ez dioguna atentzioa jarri pelikula horri. Zuen lan honek badu intentzioa pixka bat berriro azpimarratzeko egin diren lanak eta berriro ikuslaren aurrean jartzeko? Bai, nik uste intentzio nagusia edo importantena dena. Ez que esaten dugu emakume gutxi izan direla, emakume zinemeagile gutxi, baina horiek ahaztu ez ditzagun. Zen egon dira eta horiek ahaztuta gelditu dira. Eta Arantxa da adibiderik onena.
Ez dakigu ondo zergatik ez zuen jarraitu zinema egiten, pena handia ematen digu, baina bitxikeri handia da bere pelikula hori, eta urte ilunak, eta gainera erakusten du gerra beste ikuspegi batetik aztertu daitekela. Bueno, gerra kasunetan gerra ondorengoa, eta diktadura. Eta gainera neskatu batzuen bidez kontatzen du historia, eta asko gustatzen zaigu guri. Zenbat ordu, agien ez duzue jakingo, igaro dituzue pelikula hauek ikusten proiektu hau lantzeko? Begira, lehenik eta behin, esan behar da ez dugula behin bakarrik ikusi pelikula. Baizik eta bitan edo irutan ikusi behar izan ditugula asko. Azken finean, zuk bilatu behar duzu sekuentzia esanguratsu bat, montajea egiteko. Eta gero, montajea zoaz eta esatuzu honek aurrean daukana edo atzean daukana, ez du jotzen da ordan aldatuko dugu. Eta gero, pelikula horiek kudeatu, baimenak eskatu, eskubideak, eta txingurrien lana. Sekulako lana. Hori izan da zati bat, baina, 3 multzo bezala daudela esan genezake, elkarrizketak, emakume sortzaile hauei egindako elkarrizketak, 45 bat filmen puskak, eta gero badago beste, ezagirez, dena josten duen ari bat, eta dala ura, itsasoa urpekariena. Nola autu zitzaizuen ideia hori eta zergatik? Bueno, alde batetik itsasoa gure eszenatokia izango zela erabaki genuen hasieratik, zinemagileen pelikulak ikusita eta bar. Eta gero pentsatu genuen, 3 urpekariek egiten duten bidaia hori izan zitekela bide bat, nolabait historia kontatzeko, baina baita ere beraiek jokatzen dute papera bilatzaileak dira, pelikula honetan. Beraiek deskubritzen dute emakume zuzendutako zinema, eta momentu batzutan zinemagileak beraiek irudikatzen dituzte. Eta hori izan zen arrazoia. Bukaera aldera ikusten ditugu igerian, hau egin spoiler egitea da. A ber, hasi... bukaeran agertzen dile... Ez, hori ez. Ez dugu kontatuko, oso ondo. Murrengo galdera orduan, kredituei buruzkoa, ze kredituetan jarri duzue... Luzeak, Luze, hainbeste jende elkarrizketatuta eta hainbeste pertsonen parte hartzerekin, luzeak behartzuten. Hori da, eta eskertzen artean, agertzen ez diren emakumeak ere eskertu nahi izan dituzue. Izan da hori proiektu hau egiten ari zinetela kezkatzen zintuzen zerbait, kanpoan jende uzten ari zineten edo jende gehiagok parte hartu behar zuen proiektuan? Une oro izan da kezka, azken finean, alik eta zinegile gehien nahi dituzu, baina muga jarri batzan nun baite. Luze bat zaukan zinegileak sartzen genitun, eta gero, neurri bat izan martzun dokumentala, bestela, noa zoaz 3 orduko batekin, hau, edapena behar du, jendeak jaso behar du, ikusi behar du, hori zagen helburuan, nolabait ere suspertu emakumezkoen zinemara joateka. Eta orduan oso mingarria izan da, batzuk kanpoan egon behar izana, oso zaila estetikan, eta baina segingo duzu. Orain, ikusle bezala, pelikula ikusi ondoren sortzen zaigu, ez? Hausnarketarako oso aproposa da, eta orduan zalantza bat ikusleak zer egin dezake, lehen aipatzen genuen eguneko txiki hori eta ikusgarritasun handiago hori emateko bidean. Zer egin dezake ikusleak bere etxetik edo bere karterarekin edo bere aisiarekin lortzeko emakume zinemagileen ikusgarritasun handiagoa. Emakumeek zuzendutako filmak ikusi, edo behintzat emakume batek sinatzen duen pelikula bat ez baztertu, orain arte egin den bezala. Eta gomendatu. Azken finean, edo idatzi, zu idazle bazea, edo gazetari aldin bazea, igual, sartu noizik eta behin, edo egunero emakumeek sinatutako pelikula bat. Bukaera aldera agertzen dira,
zuen dokumentalean agertzen diren pelikula zatien izenburuak. Beraz, dokumental bat egiteaz gain, sekulako, ez dakit, bibliografia sortu duzue, orain ikuslea joan daitekelako eta hartu zerrenda luze hori eta ikusten joan. Badakigu hau dela, ez dakit ez, ume bati galdetzen diozunean, aitatxo edo amatxo zein maite duzu gehiago, baino elkarrizketa bukatze aldera galdetu nahi genizuen, aukeratu beharko bazenukete orain ikusleari esateko pelikula hau ikusi behar duzu, emakume batek zuzendutako pelikula hau ikusi behar duzu, zein aukeratuko zenukete? Begira, guria. Hola, bai, erantzungo dut. Zenaren irintzietan etaren ondorengoetan. Ez, esan behar nuen Goiuri nola lortu duen Norbertak autopromozio humano eta benetan sakon bat egitea, ez? Nondik abia puntua zein da, guztiak bildu dituen dokumental ederra hau. Inorrekin gaizki geratzeko arriskurik gabe gainera, beste inorrekin beraz, erantzun perfecto, bai. Eta ez dakizu, zema jendek eskatu digun dagoeneko zerrenda Zerrenda hori pentsatu dut. Jende pilo bat eta zerbait egin beharko dugu. Baina, pentsatuko dugu. Ez esaten duzunean, zerbait egin beharko dugu, egingo du emakume honek. Pentsatu nola edatu, ez? Zer egingo dugu. Ondorengoetan, Maurizia zenaren irintzietan, gure hauz botatakoetan. Orokorrean, ez zaigu gustatzen sortzaileei zuei galdetzea eta oraintxe bertan aurkeztu duzuelako proiektu hau eta uste dugulako proiektuak eduki behar duela espazio hori. Beraz, urrengoan zer egin behar duzuen galdetu beharrean, nola gozatuko duzuen proiektu honen fase berri hau galdetu nahi nizuen. Bueno, edatuz. Orain gure erronka da, edapena egitea, zinemaldietara jotzea, hau bi zinemaldietan nazioartean zita, ezin dugu oraindik esan. Haiei tokatzen zaielo esatea ez guri. Eta gero, gure asmoa da, bai Euskal Herrian horrelako zirkuito bat sortuko dugu, udalerrietan ikusi izateko, baina baita ere estatura jo nahi dugu baita ere, aldugun toki gehienetara. Eta datorren astean bizita ditugu ja. Ostegunean, hilak bostean Artiumen Gasteizen, eta ostiralean Tabakalderan, Donostian. Eskerrik asko Berta eta Rosa gurera etortzagatik, gure estudiora etortzagatik, eta gurekin hizketan aritzagatik, azkeneko galdera bat egin behar dizuet. Badakigu atzo Bataplanen Euskal Zinemaren festa egin zutela, han egon zineten? Bai. Gure estarriek dioten bezala. Listo, hori zen galdera. Tic-tac, las 6:23, verso libre, verso suelto. Tic-tac, las 6:26, que se acabe el cuento. No hay tanda de penaltis, ni minutos de descuento. No alarguemos la vida más allá de este momento.
galdu dugu baina toki bat irabazi. Amodio, amodio, bihotzari lana urak ematen dio. Amodio, amodio, bihotzari lana urak ematen dio. Zer gertatu da atzo arte dena zen eder biok nora ezean gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira. Berta eta Rosarekin arnasa betean lanaz aritu gara eta orain bagoaz lan gehiago ditugulako eskuartean dokumental, pelikula eta proiektu ugari ikusi ditugulako, beraz ez joan geratu hemen kafea prestatzera goaz hurrengo gonbidatuak etortzen diren bitartean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I was lying in my bed last night, staring at a ceiling full of stars, when it suddenly hit me. I just have to let you know how I feel. We live together in a photograph of time. And I look into your eyes and the seas open up to me. I tell you I love you, and I always will. And I know you can't tell me. I know you can't tell me. So I'm left to pick up the hints, the little symbols of your devotion. So I'm left to pick up the hints, the little symbols of your devotion. And I feel your fist, and I know it's out of love. And I feel the wind, and I know it's out of love. And I feel your burning eyes, burning holes straight through my heart, out of love. Ooh, it's out of love. And I accept, and I collect upon my body the memories of your devotion. And I accept and I collect upon my body the memories of your devotion. Ooh. And I feel your fears, and I
know it's out loud. And I feel the wind, and I know it's out loud. And I feel your burning eyes, burning holes, straight through my heart, out of love. Ooh, it's out of love. Give me the dearest love. Give me a little full love. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Prestatu dugu kafea, hartu dugu kafea eta bueltan gara zinemaldiaz hitz egin nahi dugulako oraindik luze eta zabal, baina orain momentu honetan zinemaldi alternatiboaz. Jarraitzaile bihurtu naute aldaketak ditugu nik maite. Donostiako zinemaldi alternatiboak edo San Sebastian Insurrectionary Fandango Festivalek ostiralean egin zion jaialdiaren 15. edizioari. Zinemaren bidez gogo eta kritikoa sustatzeko helburuarekin hiriko mugimendu sozialistak elkarlanean antolatutako proiekzioen bilduma da Fandango Festival hau. Ez, ikusten ari nintzen Goiuri eta bazpare entzule despistatu batek ulertu ez badu San Sebastian Insurrectionary Fandango Festival, normalean Donostiako zinemaldi ofizialak erabiltzen dituen, ez dakit nola esaten den sigla edo hoien inguruan egindako, ez dakit, interpretazio alternatibo bada, ez? Alternatiba ere beti behar delako ofizialtasunaren parean gaina, izugarrizko kartel psikodelikoa ere egin dute, ez? Bueno, izaten da ez, beti zinemaldiko karteleko protagonista norote da urte, norote da, hauek ere egiten dute, eta, protagonista ez da ez Juliette Binoche, ez Javier Bardem, edo ez da Jessica Chastain ere, zinemaldi alternatiboko protagonista Eneko Goia jauna da. Biderriru, gainera. Hirutan agertzen delago, kartelean. Argi geratu ezpada ere, Eneko Goiari eman diote, hiriko alkate jaunari eman diote protagonismo guztia. Esan bezala, ostiralean hasi zen, ostirala 22an Salvador Segi historia deun anarkosindikalista pelikularekin, eta konturatu gara bai dagoeneko asteazkenean gaudela, eta pelikula batzuk pasa direla, baina larun bat arte baduzu zer ikusia, eta komentatu egingo dugu, zer dago gaur? Adibidez gaur, bosterdietan, arkitektura eskolan, EHUn Citizen Jane pelikula ikusi halko da. Ez dut ezagutzen, baina Citizen Kane, nola da, oinarrizko pelikulari, keinu bat egiten dionaren, ez dakit, zantzua hartzen dionik, seguruenik ere kritika puntu batetik, bihar ere, bada zerbait, ez? Txantxarreka gaztetxean juren. Berfin. Oia, subkonstintea Berlin irakurtzen eramana, baina hor Berfin hartzen du. Beta horrokok behar aldituzu, Julen? Adinean gora bazoaz, eta... Dotore, Eneko Goia kartelan, Juli? Gartxot, gainera, Citizen Jane eta Kane esan da, musika talde bat ere bazen, Orio aldean? Bai, Orio aldean Imanol eta kompainia, ez? Belartxarra. Hauek ere ofizialtasunetik beti hain beharrezko diren alternatiba horretan gainera. Ostiralean, 29an, atxaldeko 8 Manteo Parkean,
Jainkoak ez dit barkatzen, pelikula ikusi ahal izango da, eta larun batean Fandango Festival honi amaiera emateko, bi arnaz pelikula, 5:00 Marruma elkartean gros. Badakizu zer egiten zaren deigarriena zentzunean ikusi zazu ere proiekzioak leku ezberdinetan direla, beraz, zinemaldi alternatibo hau ere, Donostiako txoko ezberdinetan gozatzeko aukera izan dela, eta izango dela, Intxarrondon, Antiguon, EH1, Letamanen, Grosen, beraz, planik ez duenak, badaki ere, ofizialtasunetik kanpo badagoela gure kritikotasuna edo begia nun jarri, ez? Eta hemen ziur aski ez da inor joango, ez? Baten bat, zakit, alfombra gorririk egongo den, baina alfombra gorritik pausua dateratzen baldin badatzea izu protokoloko inor joango, izu, alfombra gorritik kanpora zoaz, Rosa Sofiak aipatu duen bezala. Beraz, beste patxara batekin egindako gauzak eta ni uste dut, egun hauetan hiriari arnas ere emango dion zerbait dela. Hainbat leku aipatu ditu Gartxotek eta horretan garrantzitsua pasaden larun batean eman zuten emanaldia, izan ere 23ko emanaldia Kabitar La Utopia proiekzioa izan zuen protagonista, eta ez zuten ausaz lekua aukeratu. Izan ere Sert Plaza, Antiguako Sert Plaza aukeratu zuten, Gartxotzuk ondo ezagutzen duzula esango nuke, eta zergatik ora, bertan plaza horretako alokairu sozialeko 500 eta 22 etxe bizitza Blackstone funts putrari saldu dizkiolako administrazio publikoak. Bai, eta, proiekzio eta hitzaldi eta bestelako asko antolatu zituzten, pixkat, etxe bizitza eskubide, ez dakit, duinaren alde kontzientziazioa lantzeko, egon ziren apatu duzun proiektzio hau, hitzaldia ere bai, urrengo goizean, eta kantuan horri ibili nintzen. Aipatzen nion hemen off record Juleni ere bai, eta gaia hemen zentroa eta alternatiboa gai mardula da, eta ez daukagu hemen 3 orduko txapa botatzeko asmorik, baina bai, deigarria da, ez? Alternatiba hau, aste honetan parean daukagun alfombra eta glamour eta denontzako dena den honetan, ez dakit, askotan begi kritikoa eta alternatibatzat jotzen den hori, nola geratzen den askotan horrelako ekimen xume, txiki eta akaso beharko luketen oihartzun adina ez duten horietan, ez? Baina, hori izan ginen, Sert plazan gainera, kuriosidade bat kontatuko dizuet, eta akaso norbaitek egin zuen pintada hori, baina Sert plazan dagoen alako estenatoki edo horren azpian jonuenik, eguzki asko zegoen, eta parean bada hormigoi zati bat, eta hormigoian jartzen zuen utopia. Orduan, poetiko egi jarri gabe, zeukan pixua askotan horrelako gauzak utopiari ez dute dioten begiratzen, kantatzen, tamalez, eta hemendik izan gaitezen ere pixka bat kostiente, zinea bai, sormena bai, alfombra gorria bai, neurrian, baino, badago hemen, ez dakit, pixuen prezioat, eta beste injustizia asko ere, lehen lerroan jarri nahi dituen alternatiba mugimendu bat, eta horiek ere merezi dute, ez dakit, babesa, eta, hausnarketa txiki bat ere bai, ez? Alfombra gorri haundi honen azpian sartu nahi dituzte hori denak, ez da? Hori da, ipatzen zuten ere, eski kuriosoa da, hemen Berta eta Rosa ere ari ziren, ez? Atzo beraien lana aurkeztean, flashen artean eta sentitu zuten, ez dakite nola den, arrotz sentitze hori, ez? Eta pixkat ere, eman martzaio buelta, eta askotan, azukre edo kapa hori ekendu ikusteko hemen sormenak, zineak eta jardunak kontzientzia ireki nahi duela, ez? Eta ez dakit, lokartu edo ez dakit zer esan. Baina, alagoaz, bidean juren. Diaren izua, noren nada mundua, jaio naiz baina, zein da nire lekua, noren nada mundua. Eskua iakatzen dut pistola, plaza edo nirea den momentua, eta izua zinako dola. Zer diren gazte baten ametsak, esan zer diren gazte baten ametsak.
Galbidean eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak, ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukar polizia. Galbidean eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak, ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukar polizia. Esan zen zer diren gazte baten ametsak. Esan zen zer diren gazte baten ametsak. Galbidean eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak, ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukar polizia. Galbidean eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak, ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukar polizia. Moratze orok ezkutatzen dituen iraganeko arantzak agerian daude, hainbeste erabili eta bota nola bihurtu garen zuentzat. Abesti honek inork entzuten ez gaituenean izena du, baina nola gu tamalez edo zorionez entzuten gaitu zuen, ezin gara lokartu eta aurrera jarraitu behar dugu hurrengo pelikularekin, eta hurrengo pelikula edo hurrengo protagonista, gure tarteko protagonista bintzat, Bidasoa 2018-2023 izango da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez alda gauza ikaragarria gure erregela. Ibaiak ez du hiltzen. Esaldi hau buruan hiltzatuta geratu zitzaian atzo Fermin Muguruzak idatzi eta zuzenduriko Bidasoa 2018-2023 dokumentala ikusi nuenean. Azken filan etxeko atarian dugu muga eta ikusezina izanagatik ez ikusiarena ere egiten diote askok, baina marra hiltzaileak hor darrai eta 2018ko udan Frantziak Pirineo Atlantikoko Bidasoako muga naturalaren pasagunean kontrola eta itxierak ezarri zituenetik, bi esku ez dira nahiko uretan itota edo trenak harrapatuta hil diren pertsona kontatzeko. Izan ere, tristeki, pertsona izaera ukatzen zaie, bizi berri baten bila abiatu ziren hoiei, eta etorkin, migrante eta bestelako hitzen atzean eskutatzen den ezjakintasuna eta krudelkeria askotan bentan deigarria da.
Tragedia human honi izena bizenak jarri dizkio Fermin Muguruzaren dokumentalak eta bizia galdu duten horien istorioak ezagutzeaz gain, ibaiaren bi aldetan lanean diharduten hainbat ekintzaileren lana ere ezagutarazten du dokumentalak. Gaurkoan Fermin zuzendari eta gidoigilea pentsatu nahi dut zinemaldiaren estres eta egin beharrak direla eta ez zaigu gurera iritsi, baina telefonoaren bestaldean dugu parekoa edo are handiagoa eta balio berdina edo handiagoa duen Aintzane Lasarteren testigantza jasotzeko aukera. Eta, Aintzane Lasarte dokumentalan agertzen da, eta nik uste dut badela beste askoren artean, aipatu dugun ez dakit harrera sare eta bidasoaren inguruan dagoen humanismo edo gizatasun horren adibideetako bat. Beraz, eskerrik asko gaur gurera etortzeagatik eta eguerdion, Aintzane, zemu zaude? Ez diote ondo entzutengo Juri, bai? A ber? Bai, eta plantala osatzen dut. Ara, ez dugu Aintzane ondo entzuten, saiatuko gara hau konpontzen. Begira, nola ez egin paso, ustezko euskaldunek ere deitu banauteka batxo. Oiek erkidetik, gure erpinetik, ez goaz bide berdinetik, izan ekinetik, nola ezinetik, egiten dugu girenetik, oien aldetik, oien taldetik, baztertu ginduzen estalpetik, eguzkia baino gehiago ateratzen ari da ekialdetik. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak. Ea Aintzane entzuten dugun orain, eguerdion Aintzane? Ez dugu ondo entzuten, horrelakoak izaten dira zuzenekoak, saiatuko gara aurrerago eta Gartxote kontatuko digu zer ikusi duen Bidasoa pelikulan eta zer iruditu zaion, izan ere esan bezala zinemaldiko zurrunbilo honetan zaila da oreka mantentzea eta bagoaz murgilduta zurrunbiloan, alfombra gorrian eta argazkien artean. Bai, kontatuko dizuet, aipatu bezala, hemen etxe ondoan edo atarian dugun tragedia humano honi izena bizenak jarri dizkio, Fermin Muguruzak zuzendu eta gidoi lanak egin dituen dokumental honek, bizia galdu duten horien istorioak azaltzen dira, gainera Ferminek ohikoa duen marrazki bizidunekin tartekatuz, dokumentalean ematen diren testigantzak eta elkarrizketak. Eta niri, benetan ere interesgarria iruditu zait, eta hori zen Aintzane Lasarte eri elkarrizketa luzatzeko arrazoi handienetariko bat ere, tragedia honen artetik loratzen den, oraindik gutxi den, baina loratzen den gizatasun hori ez, bertan ateratzen da, Bidasoaren inguruan dagoen Iruneko harrera sarea, hor ezeren truke beraien denbora eta bihotza eskaintzen duen jende askoren testigantzak ero errealitateak ere agertzen dira. Izan ere, etxeko atarian dugu, baina bertako errealitatea askorentzako ez ezaguna delako ez, eta asko gustatu zait, Ferminek ohikoa duen legez ere, askotan lupa ikusi nahi ez den edo txikiagoa den errealitate batean jartzen du ez, dokumental gintza landu du hemen, bada gainera oso interesgarria iruditu zaidan, ez dakit narratzaileanen, edo protagonista deitu, protagonista asko daude, eta pelikulak ere esfortzu handia egiten du, hoiei izen bat jartzen, baino badago amets izena duen alako narratzaile moduko bat, ez, Bidasoan barrena lesakatik abiatuta, okerrez banago, biziketaz bidaia bat egiten duena, Iruneraino ez, eta oso deigarria egin zitzaidan ere, amets bada alako, nola esaten da, Ulises esan barruen, baina badu bidaia bat, lesakatik hasita Irunera, eta hor tartekatzen dira, omendu eta izena jarri nahi zaien biktimak, hor tartekatzen dira, egoera hau hain larria izan ez dadin, lanean diharduten pertsona hori egindako elkarrizketak, eta asko gustatu zitzaidan dokumentala bera
nola antolatuta zegoen, ez? Naiz egoera edo azaldu nahi duen egoera ez ezaguna eta gordina izan askorentzat, iruditzen zait dokumentalak ere saiakera handia egiten zuela hemengo ez dakit nola esan, perkala edo arazo eta mila ertz dituen egoera hori benetan antolatu eta zentzua izan zezan. Benetan gomendatuko nioke pixka bat, aipatzen genuen ere alfombra gorriari pixkat muzin egin eta errealitateari begiratu nahi dion edon hori gomendatuko nioke. Geratu naiz pixkat gaur zuzendari den Fermin, bertan agertzen den argazkilari lanetan aritzen den Garaialde eta intzaneri ere galdera batzuk egiteko gogoz geratu naiz, ea nola bizi izan duten prozesu hau, baina biztan da hemen lana handia dagoela, ez dakit, gizarteak ahaztu nahi dituen hoien aitortza egiterako orduan datu bilketa, beraien historioa ere errespetuz errepresentatzekoa, elkarrizketak egiteko, lana handia dago, musika ere, badakizuen ni beti fijatzen naizela, eta kasu honetan esango nuke oso sekundario dela, bigarren mailakoa, baina musikaren aukeraketa ere oso deigarria iruditu zait, eta izan ere, zuzenean esku bat botatzen edo harrera sare horretan lanean ari diren horietaz gain, jende asko dagoelako, halako errealitateak ikusi, nabarmendu, eta eraldatu nahi dituenak, ez? Bakoitzak bere alduen lekutik, ez da? Esan duzu, Gartxot, galderak egiteko gogoz geratu zarela, bai Fermin, bai Gari eta bai Aintzaneri. Azkena da, gu hementxe gaude ostiralera arte, saiatuko gara, ea harrapatzen ditugun beste uneren batean eta galderak egin eta behaiek zer kontatzen diguten, ze ziur naiz gure entzuleak ere geratu direla horren zain. Baina esan bezala horrelakoa izaten da zinemaldia, proiekzio batetik atera eta korrika etorri behar duzu naiz, eta kursal parean bertan gauden, baina korrika etorri behar da eta batzuetan gertatzen dira horrelakoak, harrapatzen zaitu beste argazki sesio batek nonbait edo mai inguru batek beste nonbait, beraz. Gartxot, zu izan zara, bidasoa 2018ko gure protagonista gaurkoan, eta oso ondo, zelen esan duzu etzarela zinema kritikaria edo horrelako zerbait, baina hausnartzeko joera baduzula, beraz, horrekin nahikoa da. Bai, gainera hortxe dago klabea, hausnarketa eta kritikaren arteko pauso hori klabea da niretzat, eta pelikula honek ematen du aukera hausnartzeko bai. Willis Drummonden bidasoa kantarekin egingo ditugu hurrengo segundoak, ze ia eguerdiko 12 dira, beraz, gozatu eta gu hementxe egongo gara bihar, goizeko 10:05 bigarren kafean, naiz irratian, kursal pareko naiz gunean. Bihar arte. Aio! Keep calm and bigarren kafea.